eta ez hasieran zer egiten duzun. Orain Ondarroa hobeto moldatzen, olatu hartu eta berriz ere aurrekoengan hurbildu nahian, hemen dira, bigarren Ziabogan, Portugalete eta Hondarribia bateratxu, baina asko joan zaio trainerua Portugaleteko patroiari, Hondarribikoari ere bai, hor kontu zibili barrute olatuaren gainean etorri ezkera Busturialdi baitute, Busturialdekoak itxiago, baina atera ezinik eta askoz ere hobeto orain Ondarroako trainerua, denborarik onena, Hondarribiak eta Portugaletek, eunekoak bada ere Portugaletek apurren bat hobexeagoa 10 minutu eta 51 segundo. Portugaletek, bigarren Hondarribia, 10 minutu eta 51 Hondarribiak ere, Busturialdeak 10 minutu eta 59 segundo, baina asko kosta zaio Ziabogatik irtete Ondarrak, orain zer gertatzen den, eta bi muturretan ditugu hemen lehia, lehenengo kaletik eta laugarren kaletik, elkarri ranka eragutsi nahian, Hondarribia eta Portugalete eta Hondarribia. Eta lehia horretan burubelarri sartuta dagoen Hondarribiaren delegatu dago berriz ere, Jose Javier Jarza. Bueno, nola ikusten ari zara estropada? Bueno, oso igualtxoa batia, eta nola bukatzen dugu. Portugalete? Txarte hori no, jo uste igual aurre hartuko dugu. Bueno, segi lanean, Javier, eskerrik asko, Vale, zuei. Bere horretan dira, gauzak. Guretara goaz, entzun. Atamalanekoen dantzak ere bai. Olatua bada gaur hemen eta Hondarribia aurreneko tokia 3 segundora Portugalete, Busturialdeak eutsi egiten dio 3. tokiari, baina Ondarroak ez du amore ematen eta erne ibili beharko dute Busturialdekoen. 12 segundora Ondarrotarrak, 4-11. Hondarribia, laugarrenari Ondarroari. Eta aurki izango dira. Kanpoko balizetan, 3. Ziabogan, 400 metro oraintxe. Apurka badoa Hondarribia. Portugalete 4 segundora orain. Eta Busturialdeak ere Ondarroa atzean utzi nahi du. Puntua daude hemen jokoa. Ondarroak 9 ditu, Busturialdeak 10, Portugaletek 11, bat gehiago. Eta Busturialdearen helburua horixe da, Portugalete atzean ustea izango da. Eta Erne Ziabogan, lehen ikusi dugu barrukaldean zer gertatu den, eta hori erabakigarria izan daiteke azken luzerako. Hortxe jandio lehenengo luzean abantaia Hondarribiak, bai Hondarruri eta gero Portugaleteri, eta esan bezala azken maniobra honetan erabaki daiteke txanda hau. Hondarribia lehenengo tokian eta ikuste azkenean eta estropadak aurren egin ala, Hondarribia duen maila erakutsi behar duela, aurreko 5 estropa eta argi erakutsi baitu, beste hirurak baino gehiago dela. Behar bada laugarren kalea ez dute gaur onena izango, baina hala ere Hondarribia horren gai aldeak areagotzen ari da. Hondarribia hor da lehenengo tokian, 3. Ziabogan. 3. eta azken Ziabogan, oso zabaletik. Hondarribikoen patroia Borja Jorge, 16 minutu eta 22 segundo. Hondarribiak, 2. Busturialdea, 16 minutu eta 22
12 segundo, begira nola aldatu diren gauzak. Portugaleteri aurre hartu baitio 16 eta 34 Portugaletek. Azken 200 metro horietan, hirugarren luzeko azken 200 metro horietan, sekulako buelta eman dio Busturialdeak. Gainera sartu zaio erabat Portugaleteri eta aurre hartu dio gainera Ondarroa laugarren, 16 minutu eta 52 segundo, 20 segundora beraz. Eta laugarren luzeari ekin berritan, 3 ontzi Hondarribiak Busturialdeari, Portugaleteri 10 segundo, Ondarroari 20 segundo. Lehenengo tokia berea du okerrik ezean Hondarribiak, eta bigarren tokirako lehia ikusgarria izango da. Esan ari gara puntuen garrantzia ez dute lo hartzerik. Playoffak saiestu nahi dituzte Portugaletek Busturialdeak eta Ondarroak 3 dira eta bakarrak ihes egingo dio playoff madarikatu horri. Oraingoz Portugalete beste bien aurretik da eta Busturialdearekin duen lehia bai sailkapenean eta baita gaurko estropadan ere hile edo biziko ari da izaten. Portugalete bigarren berriz ere 8 segundora. Busturialdea 9 da eta orain bai bigarren luzean gertatu zaion bezala Ondarroa denbora asko ari da galtzen. 23 segundora dira Antiguako amakoak. Hondarribia. Bai, Juana. Aurrera. Bueno, argi dago, Hondarribia aurretik doala, 10 segunduko aldea, eta hor, atzetik, eta lehia bizian, Jose Mari Peña, Portugalete eta Busturialdea, zer pasatzen da, Jose Mari? Eta horko puntuak zuntzat importantea dira, ezta? Bai, garrantzitsu diez, porque puntu baten aldin gauze Portugalete da Euskal bat eta gutaro beste bat kontago, Portugalete gaurko irebasti esango nuki bardinketik Portugalete gaurko bat. Eta ganera Busturialdearen zuntzat barriak zarie, gaurko izan dutzake, alako bultzada antzeko bat. Bai, bultzada esango nuki duti, etxako bai, gaur ikusten da blanka zentu guzera, zentu padaka bai, bueno, hori azunentzako bultzadon esango leki ikusti ganera iruganen postune atzetik, baina ez da hori peligro bajaneteko. Eta amaitzeko, Jose Mari Peña, horrebe itxi eta ezin itxi arrauna? Bai, bueno, da horien barri sartun diez dolgoko kitzin zuen, bai, bueno, bermiotaratu zamen arraunien berton erantzo benda ditzen doztia, lagunduteko, no? Da karramarro kentziko ben nago. Zerrik asko, Jose Mari, eta zei lanean. Bai, zeu. Peñak, garbi esan du, Valentin, oparian hobeto moldatu dela lehen ere Portugalete, Frankaz hobeto Busturialdea eta orain ere antzeko ari da gertatzen. Aurre hartu baitio Portugaletek ez talde hori 2 segundo baino ez, baina denetan traketzen Ondarroa, gabi, gaztea, behar bada, oraindik erabat doitu gabeko arraunlariak dira eta itxaso honekin gehiago antzematen zaie jutil gaztei. Hain ondo trebatute ez daudenei, arraunlari fina izan behar da hemen arraunean ondo aritzeko palabari galdu gabe eta Ondarroa denbora asko ari da galtzen. Hondarribiak irabaziko du lehenengo txanda bat ligako 6. jardunaldian gara Orion eta pronostikoak betetzen ari da. Hondarribia lehen esan dizuegu, aurreko post estropadetatik lautan 9. tokian sailkatu dela Hondarribia, Brasilion 7. izan zen, gurexe gaur arteko estropadarik onena, gaur txanda irabazi egingo dute eta gero zain egon beharko dute gainerako ezer egiten duten. Eta bukaeran zenbagarren tokian sailkatzen den Ama Guadalupekoa, 10 segundora Portugalete, Busturialdea 12, txampa ikusgarria bi bizkaitarren artean, Ondarroa 28 segundora. Azken paladak Hondarribiak, Busturialdeak
Portugaleterekin bat egin nahi du, garrantzitsu izango da olatu hori, Hondarribiak irabazi du, badator Busturialdea, atzean utzi duera bat Portugalete, kontuz, hortxe da Busturialdea, Portugalete ere badator, orain Portugalete zartuko da, Portugalete, bigarrenik esan behar banu, ikusgarria izan da olatuaren gora beheran, Portugalete zetorren aurretik, irudietan ez duzu ikusi, baina olatua lehentxeago hartu du Busturialdeak eta aurre hartu dio nabarmen, eta hori bai, hori ondo ikusi duzue, Busturialdea aurretik nola zen, baina gero sakoneran geratu da, eta azken unean nik uste Portugaletek aurre hartu diola, 100 bakar batzuk izango ziren, baina Portugalete bigarren izango zen, Busturialdea 3.